Oriok Kontxako 25 bandera irabazi ditu bere historian zehar. Azken urteotan ordea, bere traineruak egindako hutsak direla eta oriotarrak epel xamarra gertu dira bere ekipoarekin piztu dira. Azkeneko urteetan galduta zabiltzan pizkaetik behiluzio egin, Orio ibiltzea ebilidan puestotan ez da normala, Orio duen historia egin. No te vas a más 14 más, vale. Tranquilo, Pochi. Denboraldi ona izan da. Orion inork espero ez zuena. Ahalik eta estropadari gehienetan egoten saiatu dira. Korta etorri zenetik, dedikazio osoa izan du klubean, entrenatzeko disiplina ezarri du berriz, eta horren frutu izan dira lortu diren sailkapen onak. 10 aldiz lehen postuan, 10 bigarrenean, eta behin 3. Aspaldion beti nagusi izaten ziren Pasaiko traineruei kontrario berri bat atera zaie lehen postuetarako. San Pedroko traineruak bakarrik, bere ekipo bikaina eta ongi lotutakoari esker, eutxi izan zion azkeneraino Orioren erasoari. 83tik oriotarrek ez dute Kontxako banderarik irabazi. Aurten ere ezin izan da, baina bigarren postuan gelditzeak arrakasta handiko urteaiek gogora ekarri ditu. Korta eta bere arraunlariek irabazitako banderek, lozorro luze batetik atera dute Orio. Garaipenak ospatzea gauza arrunta izan da berriz ere. Denboraldi osoa festa bat izan da. Orio estropadarik irabazi gabe egon den urte guzti hauetan, oso gutxi izan dira ekipoari leial. Hoietako bat izan da Maria Francisca, Orioko arraunlarien amona. 24 urtez, ekipoa doan toki guztietara joan da, mutile goserik pasa ez dezaten arduratuz. Hasi ginen bainola zan. Eta han hasi ginen mutilak egin da, urtero, hobei, pena nola emateien, bokadiloikan gabe ustia, horregatik akuten naiz. Aurtengo temporadan nahi iruditzen zait oso ona induela. Zergatik urtien aurrenen eskatze gendun 4. puestua. Eta oain, bigarrenare indue, aurrenenguare indue, eta Kontxako banderaren nahi gendun, baino ez da izan posible. Eta ni oso guztua gelditu naiz, bigarren puestuakin. Eta asko indue. Orion beti izan dira arraunlari onak. 1907an, beraiek irabazi zuten Kontxako lehen estropada. Geroztik asko aldatu dira gauzak. Oraindik ere bizi dira garai hartako zenbait figura. Hala nola, Txokolate eta Remolino, biak ere 87 urterekin. Bertazio etorria, ikiadezko aurrea perro etorria, danetan, harrik jasotzen, azkopan da danetan. Leheno, hemen, arautza, batxuleta, baso horrietar doz, eta unik ez. Beti odeian herrik, suprintzen. Orion arrauna da kirolik maiteena. Bertako kluba kanterako kluba da. Sozioen 180 bertako herrikoak dira, eta hango arraunlari gazteek garaipen historia luzea dute beren kategoria egiaztatzeko. Gogor entrenatzen dute egunero, eta hauetako askok Orioren kolorea defenditzeko asmoa dute bertako traineruan arraun eginez. Bidartean, tosta mugikorrean edo bateletan, eta traineru txikietan entrenatzen dira.
inoko basarriko mutila ekarri, eta orduan arraunian hilabeten jarri zan. Oain berriz urte bete gutxi gian esaten gue, ekarri mutil berri bat, eta urte bete aurrenek urtean etxio jartzeik. Estola jartzeik. Eta hori guztia da, netzako lan eiteko asko ze alrebezo dauelako txalopak. Patxi Sarasua, 81-tik 84 bitartean, arraun talde nazionaleko aukeratzaile izan zenak, B taldearen entrenamendua zuzentzen du. Arraunlari gazte hauetako asko, A taldera pasatzeko irrikitan daude. Horri esker, elkarren artean leia bizian aritzen dira, inork ezpaitu atzean geratu nahi, eta maila igo egiten da. A taldearen entrenatzaile gisa, korta sartzeak, eta aurrerantzean izango duen kanterak, etorkizun ona iragartzen diote Orioko traineruari. Nik uste dut, beste urte pare baten, hiru baten, oain dabilen jendia segitzen baldin bau, aurreko puntan ibiltzeko jendia badaola, neikua gaina. Aurte mainoko jobia garri leike datorren urtean. Bukatu da denboraldia eta lasaitzeko garaia iritsi. Baina hilabete barru berriz hasiko dira entrenamenduak. Oriotarrak datorren urtean ezustekoa emateko tematurik daude. Zailegon beharko da, inorrez baita golo.